Moza legea delakoaren reformak ez du aurrera egingo Euskal Herria Bilduk eta Errezek atzo Espainiar gobernuak barne segurtasuneko batzordera eraman zuen txostenaren aurka bozkatu baitzuten eta Junts taldeak ere bat egin zuen. Haiekin indar sobiranista horiek uste dute gobernuaren proiektuak ez dituela gutxieneko aldaketak jaso. Izan ere oso urrun zegoen legea indargabetzetik ez baitzekarren aldaketarik agintaritzari desobeditzeari, mugan egindako itzulketei eta gomazko pilotak erabiltzeari dagokionez. Urte eta erdian ia 50 bilera egin dituzte PSOEk, Unidas Podemosek, EAJak, Errezek, Euskal Herria Bilduk eta Juntsek, baina ez dute lortu adostasunik eta atzo segurtasun batzordean lurperatu egin zuten Moza legearen reforma, gehiago izan zirelako erreforma proposamenari emandako ezezkoak, Espainiako Kongresuko osoko bilkurarako bidea ez mozteko baiezkoak, baino EAJ baiezkoen taldean sartu zen PSOE eta Unidas Podemosekin batera. Mikel Legarda jeltzalea goibela azaldu zen batzordean uste baitu Moza legea aldatzeko aukera bat galdu dela. EAJaren Espainiako Kongresuko bozeramaile Aitor Esteban berriz kexu ibili da azken asteetan Espainiako gobernuari babesa eman ohi dioten talde batzuen jarrerarekin. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari ekiteko unea eta gaurkoan inguratzen gaituzten estatuetako erreformak izango ditugu hizpide. Aipatu legez ez da akordiorik eta Moza legea ez dute aldatuko legegintzaldi honetan. Euskal Herria Bilduk ezezkoa eman dio erreformari laita dela iritzita. EAJak aldiz alde bozkatu du orekatua delakoan. Contra 19, ninguna abstención, queda rechazado el dictamen. Urrun geratzen da derogatzeko konpromesutik. No es una ley de seguridad ciudadana, sino una ley de inseguridad ciudadana y seguridad policial. Ni esto desaparece con lo que presenta el PSOE y Unidas Podemos. Lamentablemente el PSOE no ha querido hacer un último esfuerzo. Y que o no haya salido hoy por el o todo o nada tiene dos nombres propios y tiene dos responsables, que son Bildu y Esquerra Republicana de Cataluña. Es decir, habíamos acordado y cambiado todo de la ley Mordaza. Lo demás son excusas. Son las faltas de respeto a la Carta para la policía y la desobediencia injustificada. Por estas dos cuestiones han sido impuestas más del 70% de las sanciones basadas exclusivamente en unas consideraciones subjetivas. UGT eta Komisiones Soberana sindikatuek gaurko deitu dituzte euren batzorde eta kontseilu konfederala, urren ez urren, pentsioen erreformari buruz Espainiako gobernuak egindako azken proposamena aztertzeko. Gainera, Jose Luis Escriba Gizarte Segurantzako ministroak agerraldi egingo du gaur, diputatuen Kongresuko Toledoko itunaren batzordean, pentsioak erreformatzeko lege dekretua azaltzeko. Pentsio erreformen inguruko azken proposamena egin du Espainiako gobernuak eta hori aztertuko dute UGTek eta Komisiones Obrerasek. Ziurrenik babesa emango diote. Gainera, Escriba ministroak agerraldia egingo du Toledoko itunaren batzordean lege dekretua azaltzeko. Espainiako gobernua astelehenean bildu zen patronalarekin eta sindikatuekin. Ministerioak asteartean bidali behar zizkien sindikatuek eskatutako hainbat hobekuntza. Behin betiko babesa emateko zain dauden asuntuen artean, gutxieneko pentsioekin edo elkartasun kuotaren irizmenarekin zerikusia duten gaiak daude. Bien bitartean, Antonio Garamendi, COEko presidenteak dio, eztabaida lapurtu dietela. Es que aquí no había diálogo. Señores, estas son lentejas y ahí va. El que además es un impuesto brutal, un impuesto contra el talento. Bestalde, Escribak dio pentsio sistema jasangarria egiteko neurriak behar direla, eta hori egiten dabiltzatela. Y por tanto, para hacer sostenible el sistema, que es lo que hemos conseguido, yo creo que lo estamos consiguiendo con esta reforma, pues hay que explicitar medidas. Es muy fácil decir que esto no es sostenible y no plantear
cómo se aborda la sostenibilidad. Pentsio reforma lege dekretu bidez aurkeztuko da. Lo tomas o lo dejas, una vez más, un decreto ley, las pensiones un decreto ley. Tengo que fiar en principio también. EH Bilduk beraldetik deritzo erreforman hobekuntzak egon arren proposatutako gutxieneko pentsioak ez direla nahikoak. A pesar de ser un avance, es insuficiente para nosotros, porque lo que consideramos es que no puede haber pensiones dignas por debajo de lo que se considera el umbral de pobreza. Y la propuesta que plantea el Gobierno lo mantiene. Edonola ere, pentsio reforma azken txanpan dago, naiz eta patronala kontra egon. Frantses estatuan berriz erreteten erreforma azken txanpan sartu da. Bozketa izango ote den jakin gabe erretetaren erreformaren azken testua gaur bertan prestatuko du batzorde paritarioak eta ostegunean bozkatuko dute. Frantziako asamblean gehiengoa bermatzerik ez badu, gobernuak ez du baztertu 59.3 artikulura jotzea. La manifestation se terminera, on reviendra à la Bourse du Travail pour faire une AG de grévistes, de mobilisés, d'actions. Entre toutes et tous, on doit définir comment on se mobilise et comment est-ce qu'on fait retirer ce projet injuste. Mi esker, biba zuek. Badago arrisku hori, evidente, ez dakit zer emango duen, hala ere naizta bozkatua izango den hori guk oso argi daukagula, segitu beharko dugu borrokan. 74 urte pasatzen baldin bada ere legez ez dugula onartu nahi, 72 ez dugula onartu nahi ez da ere, eta guk pentsatzen dugu ja atzera egin behar dugula eta 60 urte eskatu behar ditugu. Eta berdin alternatiba ez dela soilik frantses estatuko borroka hori, borrokatu beharko dugu Euskal Herritik ere alternatibak sortzeko. Bestaldetik alda elkarteko kideek ekintza berri bat burutu zuten atzo Baiona iparraldeko San Espiritu auzoan, bertako maizterrek bizi duten egoera zaurgarria ohartarazi nahi zuten, haien bizitokia salmentara atera baita aldak jakitera eman zuenez, Baionako auzitegiko datuak aintzat hartuta, 2019 urtean alokaturik ziren 302 etxebizitza salmenta prozedura batean ezarri zituzten horien jabeek, batzuetan etxe jabeak etxea baliatu behar badu ere, hainbat kasutan bizitoki hori bigarren egoitza gisa saltzen dutela nabarmendu zuen. Hiruean prozedura, baina zoma jende kanporatua da, deus erran gabe, eta joiten da bere etxe bizitzatik, erran ezagun arragutzik erran gabe. Eta eskatzen dugu ere, legea aldatzea puntu hortan, derrigorrezkoa izaiteko holako prozedura bat egiten delarik deklaratzeko prefeturan. Bigarren gauza, kanporatuak diren jende horiek lehentasuna ukan behar dute etxe bizitza sozialarentzat, eta etxe bizitza sozial parkean etxe bizitza kopuru bat haientzat erreserbatua izan behar da, segurtatzeko kanporatua direlarik eta ez bani bat dute pribatuan berriz atxemaiten bizitzeko lekurik, etxe bizitza sozialean badirela haientzat prioritatea duten etxe bizitza. Etxegabe bati larrialdi bateko ebakuntza eginda otxeen 14an eman zioten alta, naiz eta udalak ez dion etxe bizitzarik eskaini, ez dare ebakuntza ostean osatu ahal izateko espaziorik gutxi balitz etxegabeak ez du oinarrizko elikadura eta beharrezko medikamentuak eskuratzerik eta auzoan bizi sareari esker ospitaleko egonaldia luzatu zitzaion. Nerea García lankideak azalduko digu jarraian zertan den orain egoera. Ebakuntza egin dioten eta kale egoeran bizi den kidearentzat ostatua borrokatu dugu azken asteetan. Bere egoera zaurgarriak urgentziazko irtenbide propioak behar zituen, eta lortu dugu aste batzuetarako ostatua. Kalean ez dagoela osatzerik salatu dugu, baina argi dugu ere kalean ez dagoela bizitzerik. Auzoan bizin kide gehiago ditugu kale egoeran, eta Gasteizen gehiago dira. Hemen ere bidoi,
صورك ما مرات العملية المهم السيدة السوسيال عطاوني سيمانة وجدوني أخذ آخر كامل في البرقي دابا راني باقي معاهم في البرقي ما عرفش نايديرو معاهم. Hasteko, Gasteizko udalari neguko harrera zentroa irekitzeko exigitzen diogu, eta beharrezko baliabideak martxan jartzea, inorrez dadin kale gorrian bizi. Bestetik, gure kaleetan bizi diren guztiak erroldatzea eskatzen diogu, inolako baldintzari gabe, oinarrizko eskubide eta baliabidetarako sarbidea izateko. Baina ez gara horrekin konformatuko. Guztiontzako etxe bizitza duinak lortu arte borrokan jarraituko dugu. Arabatik Gipuzkoara egingo dugu saltoan aurkitzen baita Udane Arbeo lankidea. Kaixo Udane. Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira, osasunari helduko diogu hasteko, izan ere garuneko paralisia tratatzeko munduko lehen esoeskeleto pediatrikoa frogatu dute. Proba pilotu baten testu inguruan hain zuzen ere garuneko paralisia duten Gipuzkoako 15 haurrari dira lehen esoeskeleto pediatriko hori frogatzen, tratamendu pertsonalizatuak aplikatuz ez daudanez, zer gehiago dakigu? Bai, alaxe da Atlas 2030 esoeskeleto pediatrikoa bere kasa ibili ezin diren aurrei zuzenduta dago bereziki eta munduan dagoen horrelako lehen aparatua da. Muskuluen funtzionamendua imitatzez gain, aurrei eusten eta ibiltzen laguntzen die eta Goienetxe Aspaze Gipuzkoak Donostian dituen instalazioetan egiten ari dira terapia intentsiboak. Dagoeneko garun paralisia eta antzeko mugimen asaldurak dituzten 15 haurrekin erabiltzen ari dira. Munduko lehen esoeskeleto pediatrikoa Gipuzkoan da, proba pilotu gisa. Atlas 2030 esoeskeleto pediatrikoa modu autonomoan ibili ezin duten aurrentzat diseinatu da bereziki, eta munduan dagoen horrelako lehen aparatua da. Muskuluen funtzionamendua imitatzen du eta aurrei eusten eta ibiltzen laguntzen die. Goienetxe Aspaze Gipuzkoak Donostian dituen instalazioetan egiten da terapia intentsiboa, eta dagoeneko erabiltzen ari dira garun paralisia eta antzeko mugimen asaldura dituzten 15 haurrekin. 2022ko urritik saioak egiten aritu dira garuneko paralisia duten 5 adingabetako 3 taldetan, eta proba pilotu hau amaitutakoan ondorioak atera eta baloratuko da tratamenduarekin jarraituko duten eta aur gehiago zabalduko zaien. Exoeskeletoaren ezaugarriak direla eta 4 eta 13 urte hartan dituzten eta autonomokin mugitu ezin duten adingabek erabil dezakete. Eta gure helburu nagusia izango litzateke azkenean garun paralisia duten aurrek euren garapenerako eta euren bizi baldintzetarako, bizi kalitatearako urrats berri bat edukitzea. Aspaze Gipuzkoatik azaldu dutenez, familiak harrera bikaina egin diote ekimenari, haur bakoitzaren behar eta helburuetara egokitzen delako. Dispositibo honek moten dutzen azkenan da, esperientzia bat umiai, igual lehenotik ez dago nahuki mobitzeko entornua beste modu baten esploratzeko, horrek, emozionalki eta bai eragin positiboa edukitzen dau, eta erokarinak esan da moduan ez, azkenan da eskubide bat zutik egotia, aur danek eukibiko laukien eskubide bat, eta gero horrek hartzen da bien onura ja motoriko, fisiologiko eta hori dana. Berak ere, gehiago deskantzatzen du, hobeto jaten du, eta gauza pila batetan asko aurreratu da. Helburu nagusia martxa berreskuratzea ez bada ere, badira bizi baldintzak hobetzeko oso garrantzitsua diren beste helburu batzuk ere. Artikulazio maila handitzea, muskulu indarra hobetzea, goiko gorputzadarretan funtzionaltasun handiagoa izatea, hala nola arnasketa funtzioa hobetzea, interakzio soziala eta bizipen pertsonalak. Gaizlatuta berriz, begirada une batez, Gipuzkoatik altxatuta Udane, ingurumenari eta kulturari helduta Eusko Jaurlaritzak 2028 plan estrategikoa onartu du. Hor tartean aurkitzen da Urdaibain egin asmo den Guggenheim museo berria, ezta? Bai, hori da, badirudi aurrerantz doala Urdaibain egin asmo duten Guggenheim museo berriaren proiektua Urdaibaiko biosferan kokatu nahi da eta Gernikatik 5 kilometrora. Esan bezala, Jaurlaritzak oraintxe onartu berri du datozen 6 urtetarako kultura plan berria eta bertan kokatzen da Guggenheim museoaren proiektu berri hau. Orain, proiektu horrek
horren oinarriak finkatu nahi dituzte eta gai asko daude oraindik aztergai, baina hori bai uda aurretik adierazi dute espero dutela ezagutzea proiektu berri honen zerbitzuak, proiektu honek beharko dituen zerbitzuak eta beharrak. Entzun dezagun. Museoari dagokionez alde batetik datozen hilabeteetan finkatu beharko da zein den bere garapen arkitektonikoa eta ze ezaugarri eta ze itxura izango duen instalazio horrek. Finkatu beharko da baita ere ze zerbitzu eskaini behar dituen eta non. Aztertu beharko da nola eskuratzen diren instalazio horiek eraikitzeko beharko diren lurzoluak. Aztertu behar da baita ere ze ezaugarri urbanistiko dauden inguru horretan eta ze erabaki hartu beharko liratekeen jarduera berri hori posible egiteko. Eta planteatuta dago baita ere gogoeta bat museoaren finantziazioari buruzkoa. Bergaran zarela aprobetxatuta bestaldetik udane, bihar jasoko du bertan Xabier Amurizak 3. Monzonganuzta saria, ezta? Nolako ekitaldia espero da? Bai, Xabier Amurizari eskertza egitarekin batera bertsoaz eta musikaz gozatzeko aukera izango da hemen Bergaran, Maialen Lujanbioren eta Bergarako bertso eskolako kideen eskutik Bergarako udalak eta hemen atzan dugun Olaso Dorrea fundazioak herritar guztiak gonbidatu dituzte Bergarako seminarisora, bertan emango baitute 3. Monzonganuza saria. Esan bezala, Xabier Amurizak jasoko du aurtengo Monzonganuza saria, Euskal Herriari, Euskal Kulturari eta Euskarari egindako bizi osoko ekarpen oparoa aintzat hartuta eta bizi osoko ekarpen oparo hori saritzarekin batera, Euskal artista gazten lanak sustatu nahi ditu sari honek eta hori ala aurtengo sarituak Amurizak Iker Serranoren Aitz Erroa artelana jasoko du. Aurtengo Monzonganuza Euskal Utopiko saria Xabier Amurizak jasoko duela jakinarazi dute Bergarako udalak eta Olaso Dorrea fundazioak. Amuriz hautatzerako orduan aintzat hartu dute Euskal Herriari, Euskal Kulturari eta Euskarari bizi osoko ekarpen oparoa egin diola. Esaterako 1980ko hamarkadan berretasun handia ekarri zion bertsogintzari, eta seguru aski ezinezkoa da egungo bertsolaritza moderno ulertzea bere ekarpena kontuan izan gabe. Neurri eta doinuetan ere berrekuntza handiak ekarri zituen. Nabarmentzekoa da bestalde bertso eskoletan eragindako iraultza. Helduentzako bertso eskoletako lehen ikasmateriala prestatu zuen. Bere kultur jarioa amaiezina da. Itzulpegintza arloan klasikoak itzultzaz gain hainbat eleberri, narrazio, olerki liburu eta saiakera idatzi ditu. Eta bereak dira euskal kantugintzako hainbat abesti eta kopla ezagun. Hala nola Euskal Herrian euskaraz, mendian gora aritza edo furra-furra. Politika arloan ere urte luzez azaldu zuen herriarekiko konpromisoa, eta Zornotzako udalean zinegotzi, Bizkaiko batzar orokorretako batzarkide eta Gasteizko legebiltzarreko legebiltzarkide izan zen herri batasunaren izenean 80. hamarkadan. Testu inguru horretan 3 espetxaldi bizi behar izan ditu. Bada Amurizaren ibilbideak Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren balorekin bat egiten duela ikusita, hala nola herri honekiko maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa, martxoaren 16an Bergarako seminarizioa aretoan jasoko du saria Xabier Amurizak. Ondo da udane, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Oso ondo beste bat arte. Tantzun dugu azaldu digu udanek biharko egunean 3. Monzonganuza saria emateko ekitaldia izango da Bergaran, seminariso aretoan, eta horretan sakontzeko hain zuzen ere, kameraren beste aldean dugu Urko Aiartza Olaso Dorrea fundazioko zuzendaria. Kaixo Urko. Kaixo egunon. Tira baipatzen ibil gara ez da, Xabier Amurizak jasoko du 3. Monzonganuza Euskal Utopikoei saria. Zer espero duzue biharko ekitaldiaz? Bueno, biharko ekitaldia eskertza egun bat izatea espero dugu. Hain zuzen ere Xabier Amurizari eskertza, berak egindako lan oparo guztiarengatik, eta horrekin, esan bezala berak egun gozo bat izan dezan gurekin, bere senidekin, bere lagunekin, hain zuzen ere, ibilbide luze hontako ekarpen guzti hau eskertzeko berari. Eta pentsatzen duguna, espero duguna da, ekitaldi xume bat, baina eskertza egoki bat izatea bere bizi osoko lan oneri.
Eta bizi osoko lan horrez ez, bada ekarpen horren lerrobururik ematerik ez, zergaitik Amuriza? Bueno, guk Monzon Ganuza saria eratu genuenetik, orain dela 3 urte, urtero batzorde batek, udalak, Bergarak udalak eta Olasko Gorreak osatutako batzorde batek, hautaketa bat egiten du, zeneri eskaini saria, ez da bat ere erreza izaten, zorionez asko direlako bizi osoko ekarpena egin duten herritarrak eta egiten duten herritarrak Euskal Herriaren, Euskal Kulturaren eta Euskararen alde, baina pentsatzen dugu garrantzitsua dela anonimatasun horretatik ekarpen horreri aurpegia, begia jartzeana, eta kasu honetan Xabier Amurizak, beste asko bezala, baina Xabier Amurizak argi eta garbi betetzen zituen nolabait esateko Monzon Ganuzak ordezkatu nahi duena, herri honekiko atxikimendua, konpromesua, kulturarekikoa, euskararekikoa, baita ere herri honek bizi izan duen zapalkutaren aurkakoa, eta Xabierrek hori irudikatzen du, oparoa da esan dezuten bezala lehen bere ekarpena bertsogintzan, segurazki bertsogintza modernoa ezin da ulertu 80. hamarkadan Xabierrek, eta beste batzuk, baina Xabierrek bat ipat egindako lanarengatik, bere modernizazioarengatik, ez da? Gogoratu behar dugu ez bakarrik berak modernizatzen duela poetikoki nola erabili bertsogintza, moduak, doinuak erabili berriak egiten ditu, baina baita ere metodologia, ez berak bertso eskaletako lehen sustatzaileetako da, eta berak bultzatu zituen ere ikasmaterialak horretarako, zuere bertsolari edo biztegi errimatua. Bere ekarpena izugarria eta ezingo genuke ulertu gaur ematen den fenomenoa bertsolaritza beraren ekarpena gabez. Horrekin batera, ekarpen politikoa, ekarpen kulturalare beste arlo askotan, itzulpen gintzan, edo narratiban, edo abesti gintzan, eta oparoa da bere ekarpena. Ez da, gainera hor bertsolaritza aipatu duzula, ez besteak beste nabarmendu izan duzue ere Euskara Batua bertsolaritza txapelketara eraman zuela Amurizak, zer suposatu zuen horrek? Bueno, nik uste dut pentsatu dezagun, pentsatu dezagun nola horrekin eta Euskara Batuaren erabilerarekin bertsolaritza irik izan beste mundu batetara, Euskaldun berrietara irik izan, belaunaldi berrietara, Euskara berezek jasotzen ez zuten belaunaldietara irik izan, gogoratu besterik ez dugu, ze gertatu zen Xalba horrekin, bertsolaritza txapelketa famatu horretan. Nik uste dut Batasuna Euskaren Batuaren erabilera bertsolaritza ekarri zuela eta klea bai izan zela bertsolaritzaren modernizatzerako eta gaur egun ezagutzen dugun bertsolaritza sakon eta potente hau ezagutzeko hori gabe zail ikusten dugu hori emango zenik. Aldiz, Monzon Ganuza saria beraz 2021. urtean eratu zenuten, nolako esperientziak bildu dituzue ordutik eta zer garrantzia du halako ekimenak sustatzeak? Guk Monzon Ganuza saria sortu genuenean esan bezala zoriondu nahi genuen herri honekiko konpromesua azaltzen duen belaunaldia, bizitza osoko konpromesua azaltzen duen belaunaldia, gaina usten genuen garrantzitsua zela hori egitea, belaunaldi berriek ere ikusi ezaten herri honekiko konpromesua, herri honekiko atxikimendua, bere kultura, bere hizkuntza sustatzean aldekoa, bere balioa sustatzean aldekoa, aberasgarria dela, eta gozamen bat dela gainera, ez dela sufrikario bat, eta gusten dugu horrek garrantzia daukala. Eskertu egin behar dugu gure herrian oraindik jende askok eta askok gure herriari eskaintzen dion guztia, zorionekoa gera nik uste horregatik eta pentsatzen genuen horrelako sari batek balio bertzuela, baina zuzen hori ez, eskertza hori egiteko, ez gaude oso ohituak eskertza hori egiteko bizirik dauden eta bizitza oparoa eskaini duten eta eskaintzen jarraitzen dioten herritarrei eskertza hori egiteko eta horrekin bidea erakusteko ere bai. Informazio honekin urko hemen utzi behar dugu konexioa eskerrik asko adi izango gara biharko ekitaldira, beraz ondo izan eta hurrengora arte. Mila esker zuei. Eta beste gai bati iritziko diogu orain, hain zuzen ere kultur arloan gehiago sakonduta, izan ere doinu leren inguruan gehiago jakiteko konexioa ingo dugu jarraian, Amaia Enegut ikusi Makusi Sarako haur eta gazteen literatur azokako kidarekin. Hain justu, pantaiaren beste aldean dugu hemen, kaixo? Aupa, egunon. Egunon. Tira, doinuele aurkeztu berri duzue, beraz, konta iguzu ez, jendea jakiteko zergaitik edota zertarako sortu zuen Euskara Hutsezko plazen sare hau.
Bai, hori da, oartu gira, gu saran ari gira ikusi aur eta gazte literatura antolatzen, Ziburun beste bat, eta hegoaldean eta beste batzuk eta oartu gira, baina zepena, jendeek jakin behar dute, Euskara hutsean badirela azokak eta ekitaldiak literaturaren inguruan. Horregatik batu gira, eta sare bat montatu dugu, jakinarazteko badituzue azokak Euskara hutsean. Bai ez, izan ere, zein testuingururi egin behar dio aurre euskarazko sorkuntzak berak ez? Askotan ere oztopoak izango dira hortarteko. Bai, oztopoa iniz badira, adibidez aur literaturan, alboma ilustratu baten argitaratzeko sos hainiz bada. Behar da, kostu handia baitu imprimatzia, eta gero gutxi saltzen da, zenta irakukle euskalduna gutxiagoa da. Beraz, kostu handiko lanak dira, eta beraz, horren aurre egiteko, olako ekitaldiak antolatzen ditugu, eta zendako euskara hutsean, hori azpimarratu behar dugu, ze gertatzen da liburu bat edo aur bati, edo heldu bati, ni aurri gertatzen zait, emaiten balin badut liburu bat eta euskaraz eta azpian frantsesez, lerratuko naiz, eta frantseseko partea irakurriko dut gehienetan. Beraz, hori aurre egiteko, behar dugu euskara hutsean hori zabaldu biziki importantea da, aurrarentzat eta helduentzat, jakin dezaten, eta behingoz euskarari egiazko toki bat eskaintzeko. Eta horretarako ere sortu duzuen oski sarea, eta oraingoz nortzuk osatzen duzu sarea bera ez, esan duzu ere zabalik dagoela parte hartu nahi duenarentzat. Ordan oski zabalik dago, zenta behar bada adibidez Arabatik ez dugune hor, eta behar bada Araban existitzen da, literatur ekitaldi berezi bat euskara hutsean, beraz deialdia zabaldua da. Mementuan 8 gira, iparaldetik 2, beraz saratik ikusi, aur eta gazte literatura, euskara hutsean eta euskal herriko bakarra. Ziburuko azoken plaza, hor musika eta liburuak eskaintzen dituzte euskara hutsean. Eta gero Hernanin, Zarauzen, literatura, Galdakaon, norazten dut Lazkaon, eta Bastan, eta Azkoitia. Beraz, momentuan 8 ekitaldi baditugu. Beraz ez, Euskal Herria bere luzeta zabalean mintzat aintzat hartua bada hemen, eta beraz, aurki Doinuele sarearen eskutik iritsitako zerekin egingo dugu topo? Doinuele sinplekilenik elgar ezagutzeko parada izan da, gure artean. Plazarat jalgitzia eta erraitia bai, badira azokak euskara hutsean eta zoazte gustuan behingoz euskaraz bizitzeko eta plazer hartzeko, musikan eta literaturan. Gainera egutegia begiratzen dugulaik aski ongi osatua da, urtarrilean hasten da, Bastanen eta kasik bilabeteik bada ekitaldi bat. Eta topo egiten du jendeak plazerarekin, euskaraz bizitzeko plazerarekin, liburuak, diskak, batzutan badira ikuskizunak, tailerak, eta hau da helburua, liburu eta diskoekin plazera hartzea euskaraz. Adi izango gara orduan, saretik datozen berriei, eskerrik asko Amaia gaur gurekin bat egitarren, ibilbide oparoa izan dezazuela. Bai, mil esker. Hurrengora arte. Bai. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magazineko lehendabiziko atalaren bukaerara. Laster eguneko elkarrizketa nagusiarekin bueltatzeko gaurkoan Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kideak izango ditugu gurean, beraz ez zaitezte urruti joan. Laster gara bueltan. Amaren bularretik jaso nituen kontzientzirik gabe lehenengo hitzak, baitaren besoetara jauzi eginik eman zizkidaten unibertsoak, amonaren eta aitonaren kontuetan agindure xamor baten beroa. Zetorkidan bideari ekiteko behar dituen indarra tarnasa, gaixo esan
12:30 pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta hortarako gaur ditut hemen nirekin Ana Mezu eta Iñaki Helduaien Euskal Herriko pentsionen mugimendutik. Kaixo, bioi eta ondo etorri. Bai, egunon. Eta hasteko, apur bat, aste honi begira jarriko gara, izan ere, hainbat eta hainbat ekimenen artean, bada, esanguratsua den bat, izan ere jarrera aldetik aldaketa ere badakarrelako, eta hau bada, paraualdi eta itxialdia, bera ez gaur 3. eguna duzuok errez banabil, nola ari da igarotzen? Oso ondo. Sartu ginen astelenean eguerdiko 12 sartu ginen, Bilboko udaletxe aurrean egin genuen elkarretaratzearen ostean, joan ginen, manifestazioan joan ginen, Ferran del Campo eta lauen gaude, eta egizan da oso ondo, parte hartzea oso ondia da, komunikabideak eta uste dut eta bide guztiak, bai Euskal Herrikoak eta bai estadukoak handi pasatu dira, eta, gure partetik barruen, pentsionisten movimentu osatzen dugunon partetik, oso harrera handia izan du ekimen honek, eta gero, kanpotipe ikusten dugu, harrera handia duela, ezta? Ekimen honek, bai edabideen partetik, eta gero, estaduko beste komunitate eta herri batzuetako jentearen partetik ere, heldu zaigu, ezta? Iñaki? Zaigu elkartasunak eta bai Kataluniatik, bai Andaluzitik, bai Madridetik, eta Asturias eta Lortatik bai. Hoi denakien ditugu harremanak, Euskal Herriko pentsio mugimenduak herrioitako edo komunidadeoitako taldeekin, eta, bentsat, animoak emanez, eta ikusiko garela. Ikusiko garela zenez, badiru aste honetan, egon batean badauko gola itzordu jarrita, baita ere, itzaldi moduan, hainbat taldeekin, ez da, izan etorriko dira, baina badaukago inguru. Izan ere, Euskal Herritik kanpoko pentsionekin ere harremanak izatea, bada onuragarri azkenean borroka bera, ildo beretik doalako. Hori da. Bai, guk, gure movimentotik, estaduko beste komunidade eta herri batzutako jenteaz oso hartu mon zuzena daukagu. Behin baino gehiagoan egin ditugu ekimenak batera. Eta eurek nik uste dut begiratzen gaitula errespeta handiz, eta ikusten dutela. Euskal Herriko pentsionisten movimentu honek duen indarra sarritan referentzitzat hartu gaituzte, eta hau gure humildate guztiak dinogu, baina horrela da, horrela dirazten digute, eta bai, eta Iñakik esan duen moduan, ekimen hau ez da bakarrik bertan egotea itxialdia eta baraualdia egitea. Ostantxean zen, goiz guztietan 11:00 batzean gara Elitpika plazan, eta hortik egiten dugu mobilizazioaren bat edo beste. Gaurko eguneko mobilizazioa, genero arrakalaren ganekeko mobilizazioa izango da, eta horretarako besteak beste emakundera ere joan dire beste kide batzuk, hemen gauden bitartean beste batzuk egongo dira, antraskook, eta gero arratzaldeetan, zeiretan beti, bertan, itxita gauden tokian, egiten dira, egingo ditugu mainguruak atzo gintzen lehenengoa, eta gaur dugu bigarrena, eta bigarrena injustu beda, genero arrakalaren ganean. Gaurko eguna, esan degun, movimentutik bertatik, baina emakumeen eguna dela zentzu horretan, bai. Eta, Iñaki, zerraitik jarrera gogortze hau, zer erantzuten dio, esatea ez batira, goazen egunero hau mai gainean jartzera, behingoz kasu egiteko? Bitu, guk boste urte hauetan gaur desberdinak egin ditugu, ezta. Alde batetik, bai Euskal Herrian, gure etxean, eta baita ere Espainiko estatuareko hainbat pensionistaken inpatu dugun bezala, ezta. Orduan, hasi ginenean, izan ziren, nahiko aldapa handia izan zen, hasiera nahiko aldapa handia izan zen, baina, ibiliz, nolabait, oinarri bat oso garbi jarri genuen, ez? Orduan, guk gure aldarrikapenatetiken, ditugunak hor, urtean zehar guztia saltzen egai garenak, hasieratik bageneukan bat, eta hau da, bereziki, gutxieneko pentsioan gaia, halako mingarria da gaia, halako mingarria ikusirik gure herrian, hau da, Euskal Herrian, zenbat milaka persona dauden baldintza oso kaskarretan, eta ez dela mugitzen. Eta ez dela mugitzen, Madridea joan izan garenen, 2 aldiz joan gera, aldarrikapenan barruan hau zen baita ere, ez da Madrideko gobernua izan ez aizuen, mesedez, gai honen inguruan, hartzazute hau serioa, eta
ez digute kasek egin. Bruselasen egin genuen lehenko irtera, Espainiako baita ere pensionistarekin, batean, Espainiako herrietako eta han berdin Europako bihotzean aldarrikapenak adierazi genituen eta han ere jarri genuen oso ongi marraztuta lehentasunetako aldarrikapenak genuen. Ez da territori, eta orduan, urte ospatu dugu 5. urtea, kalean, eta ospatu dugu oso ondo modu alaitasunarekin eta festa eginez. Humoretsu, ez da humoretsu, beti humoretsu. Humoretsu, beti. Eta orduan bezatek genuen, 5. urtea dugu, eta gure festa giroa eta humoretsu hau dena mantenduz, ekarpen bat egin behar dugu orten. Ekarpen hori egin behar dugu, gai hori inguruan, jarri behar dugu hemen mai gainean zoztear, ez da? Eta, pixkatik irik genuen gure etxe barruan, zer egin leke eta alako epe bat, ontziran iritzi desberdinak, ekarpen desberdinak, eta horrein barruan, ikusi zen, pixkate zalantzak eta izan genituen hasiera batean, baina honek bereziki, gaur bat paketsua, lasaia, ondo neurtua, eta agian posible izango litzekela, herriari esatea, ezin dugula jarraitu, ditugu hau, ez da? Ditugu 200.000 persona Euskal Herrian, jubilatu munduan, emakume gizonak, 800 eurotik bera. Eta gehienak, eta hori da oso tristea da. Gizon da emakume bai gehienak, emakumeak 154.000 emakume 800 eurotik bera kobratzen dutenak hilero. Hori da. Datu gainean egen euken, desatek genuen, hau ez da posible. Eta hola zen planteatu genuen, gozen hartzea urten zehar, egokiena, noiz den momentu egokiena, guretzako, eta borroka egin barbalin badugu, emaitzak ateratzeko zein den egokiena. Irutu zizaigun, hilabete hau zela, eta hola zen, ingenuen, esan genuen, guazen lekua bilatzea, Bilbo, ikuste genduen leku egokiena, jende asko bizida, orduan, jende asko bizida joan behar da, ale errexago da jende ekartzea, ez da. Eta gure planteamendu oso simplea da. Guk badakigu Madrideko kompetentzia dela. Guk badakigu, gauz asko bezala, ez da? Baina horrek ez dukentzen, hemen guk Euskal Herrian baditugula bi gobierno, bai Nafarroan eta bai Baskongo datan, eta beraiek, bere barruan, horre barne, bere aukera badira, ez da? Denbo asko damakigu, Eusko Jaurlaritzari esanez, parlamentuari beto esan da, azken batean politiko gobernua da, kudeatzen duena, nahi genuela batzorde bat antolatu. Batzorde bat antolatu, jende diferentekin, eragine diferentekin, beraiek barne, eta pentsionistarekin gai hau bereziki tratatzeko. Itzeiteko, ikusteko, posible delako. Eta bizkarra eman digute. Helburu esan, ez Iñaki dinon moduan, helburu esan, Maduren eskuduntza bada, baina bai Eusko Jaurlaritzak eta bai Nafarroko gobernuek aukera dute 1.080 euroko pentsio minimo hori osagarritze. Dirua egon badago, gainera handik eta metik eta bestetik, bastar guztietatik esaten da dirua egon badago, ez da diru arazo bat. Hor borondate batzuk falta dira. Behar bada lehentasunak beste nun baiten dauz, eta hori da, Iñakik esan duena, ez da? Dirua badago, borondatea behar bada falta da, eta hori da lortu behar duguna. Eta nik uste dut, ekimen hau, eta ekimen honek baduela bere arrakasta, oso ekimen bateri entzun genion lehengonia esateka, ekimen oso atipikoa da gaur egun. Aspaldiko urtetan, Euskal Herrian egon dire beste momento batzuk, grebak egin dira eta barbai, aspaldiko urtetan, behar bada ez da ekimen oso ohikoa. Hori da, oso atipikoa da, eta horren atipikoa izate horrek ekarri deuna da, behar bada, hori ere izan da helburu bat ez daia, eta bideak orokorrean kasu egiten diguten ala ez. Eta ikusi dugu kasu egin digutela, ez da? Hori da. Espainiakoak, Euskal Herrikoak eta bastar guztitakoak. Hori da. Eta borondate faltaz ari zateretela, ez? Arlo politikoari dagoki honez, ez? Zerraitik ematen da hori, ez? Izan ere, ezabiltzate bakarrik zuen pentsioegatik borroka, maizik eta datozen belaunaldi iak ere, ez? Horre gatazka baten aurkituko dira aldaketarik ez badago. Nik uste dut, ez dakite, gu bio gaude preste, berbetiko, ikusten duzu modu,
Bai, eta igual bioen artean osagarrituko dugu gauzak. Hori da. Bai, ze hori Importante bada. Bai, hori da kontu, ez da? Gure aldarrikapenetan, Iñakik lehen esan dugu, ez da? Barabaldi itxialdi hau egiteko motiboa, edo helbururik eta nagusina, edo ardatza da, 1.080 euro. Ardatza hori da. Baina horrek ez du esan nahi, beste aldarrikapenik ez dagoenik. Eta beti, kalera guazenean, gu aldarrikapen guzti horiekin joaten gara. Ze esan nahi dute honekin? Gure pensioak eta bar, hemen, guria ia eginda dago. Esan nahi dut, guk, bakotxapa daukagu gure pensioa, eta guri esango da, kapin araberako igoera gure eros maila ez galtzea, eta horren bueltan dauen guztia, ez da, baina gero, zuok, ez da, gaztea bat diren belaunaldiak datoz, atzetik, eta hor badago, arazo handibet duzue edo dute edo, ez, prekaritatea, ez, orden, ez dago modurik, ez da, biharretzean eta jente guzti hori joango bada, pentsioa kobratzera, orain izan behar du lan duina, zabestela, ez dago gero pensio duinik. Gure aldarrikapenatariko bat ere hori ere bada, ez guretza bakarrik, baizik eta atzetik datorren jente askorentzat, ez da? Guretzat pentsioa dago, eta dagoena da, zaintza kontuek eta oso importantea dire guretzat, oso kolektibo zaugarri garelako, ez da? Gitxe askotan dugu patologiaren bat edo beste, ez? Hori horrela da, gorputza gaztau egiten da, ez? Eta gero, genero arrakala da, hori da, eta gaur egun, segurazko, lan feminizatuetan da bizten emakumeen multzo handi hori, dabilen moduan. Multzo handi hori, gauzak eta espadiri aldatzen, eta horri, 180 graduko buelta bat espazioen moten, jente guzti hori erretirora datorrenean edo jubilatu egiten denean, egongo gara, edo egongo dira behar bada, gaur baino okerrago. Hori bada berez gobernuek erdigunan jarri behar duten zerbait. Hori da, ongi esan bezala ze lotura dagoen, hori dena pentsioekin. Dena lotuta dago, ez? Orduan, egia da, movimentu pensionistare atipikoa da, sortu zen bezala, dagoen bezala, eta orduan bitartekoa ere jarri dugula martxan atipikoa da. Hori, bitarteko hori oso lotuta dago gure belaunaldiarekin, ez da? Gure belaunaldian, gure bilbidea nagusi honen barruan, askotan, azkeneko urte hauetan da, baina askotan tokatu izan da, langile borrokan, eskubide demokratikon defensan, eta adierazpen askatasunaren perspektibat defensan, askotan erabili izan da, tresna hori. Eta, iruditu zitzaigun, hori intereseta zela, egokina zela, eta ala erabaki genuen. Eta erabaki eta martxan jarri dugu. Gainera, orain gutxi ez, iritzi zaigu hor, printzipiozko akordio bat, Espainiatik ez, reformaren eztabaida guzti horien artean, hain luze jotzen duten eztabaida horien artean, eta hor bestak beste, ez dute ezarri bizitza duina bermatzeko langarik, gero hor kotizazioari dagokionez, ez, Podemosek eta sindikatu baiezkoa eman dute, bi aukera horien, ez, kotizazio urteak, ez, zeintzuk aukeratu aldiren, eta ez, horrein nola iristen diozue? Dato bat ez da. Egia da, horre kotizazio urte, kalkula egiteko kotizazio urtearen igora hori, kaltegarria da. Egia da. Eta hori, ez du bakarri pentsio dunon movimentuk esaten. Ibez 35 bueltan dagoen jendia badino eta onartu du, hor galdera batzuk egongo direla. Urrengo urteetan pentsionista bihurtuko diren jentearen galera batzuk egongo direla. Orden, nik uste dut, esaldi horrek, nik uste dut, eurek aitortza hori egiten badute, orden, ze demontre da, ze erabaki maila, edo zer erabakiko dute, edo noraguaz, ez? Eta hori, 0,9 galdu dugu daiteke, barriro be, zera. 15 urtetik 25 urtera pasatu ginenean, ez hori, 2011an edo tan alakoa, hor 0,5 galduko zela, esan zuten beraiek. Orain 0,9 galduko da. Eros almenian eta bizitza duin bat egiteko galera dator.
Egi da, badauz esantzu positibotxu batzuk, baina geuzerik eta garrantzitsuenak ez dira maien gainen jarri, edo jarri badira bintzat, hoiei ez aien ez lango atera bide, benetakorik. Horrela da, guk ikusten dugu moduen edo zelan be, nik uste dut ez da, Iñaki egingo dugu, ez da, horrengo egunetan egingo dugu, testua behar dugu, hori letra txiki eta ondo irakurri eta bar, eta horren ganean, movimentuak beti egin dugu moduen egingo dugu balorrezino bat. Baina bai atara dugu komunikatu urgentziezko bat, eta gure eritxia hori ez da, gainetik emateko. 1.800 ez dago, 40 urte baino gehiago kotizatu egin dutenak eta zoritxarrez, beraien enpresak eta zarratu direlako, jubilatu baino lehenago kalean egon direna, pertsona horiek ondino, badute zigorra, ez da? Bere pensioan zigorra dute. Genero arrakalaren ganean, en fin, pensio minimoetarako zerritxo bait eginda, baina ez geuzandirik. Jente asko dago Iñakik esan dugu modoen 700 pikuko pensioarekin eta oin gainean ondino ez da zerekin, 1.080 eurora heltzeko asko falta zaie. Eta nola posible, azkenan gainera, pentsionen mugimenduak argi asaltzen du zer den nahi duena, eta horrei behiratu gabe gainera justu negoziazio garai batean. Hori da. Baitu, hor, gai horrekin saiatuko dira, nire ustez, gauza honak izango ditu, zirik, baina hori xamar da, nondien gatozen ez da. Eta saiatuko dira aldan egokiena hori adierazten, oso ona dela, eta bar. Nik usteet, gai hori ezin dugula bakarrik aztertu azkeneko urte bete kontu honekin. Nik uste ikusi behar dela osotasunean, ez? Eta osotasunean, da izugarrizko murrizketa ematen nahi dela hemen, azkeneko urte guzti hauetan. Eta hemen penagarrina da, ez dugula lortzen behar den erantzuna matea eraso horren barruan. Behitu momentu honetan, gai Ipar Euskal Herrian eta Frantzia estatuan ze erantzuna ematen nahi da, ezta. Eta emaitza batzuk atako dituzte, baina ez barima ematen hemen, bai Euskal Herrian, da bai estatu guztian, antzeko erantzunik, ez dira geldituko. Ez dira geldituko, Hori biztekoa garbi uki behar dugu. Hok ez dira asetzen. Hemen aria lotzituenak ez da asetzen. Eta emango dute herri oso ondigen, baina estremotaino. Orduan nik usteet, bintzate, beak oso ongi izan duen bezala, detailetan, idea honekin gustatuko izateke gilditzea, ezta? Nik usteet, egoera oso larria dela, ez? Eraso bat dagoelako, baina egun batetik bestera. Eta orduan, hor jabetu behar dugu, hau ez dela posible, ez? Eta orduan, instituzio guztiak, eragile guztiak, politiko, sindikal, sozialak, nik usteet hor, alarma gorriak bizuta da garela, eta bakoitza bere lekuan, zintzoki, aztertu, eta hemen indar bilketa bat potente bat egin behar dugu. Hemen potente bat, eta diferenten artean argi eta garbi marraba jarri behar dugu. Hemen diken ezin dugu onartu pasatzea. Horiz behar egiten, saiatuko era, tirin behar dugu, jarretu behar dugu, baina aurra begira, ondoriok izango dira oso gogorrak, izaten egin bezala. Ipar Euskal Herrian ikusten dugun moduan ez indar guztiek jo dutela grebara, ezta, sektorez berrietan. Atzo hain justu be, gure bertan gauden tokian ingenu lehenengo mainguruen, hiru pertsona goziren, mainguru horretan, eta eutariko bat izan zen, iparraldetik etorri zen sindikalista, aktivista bat, ezta? Eta berak azaldu zigun, bera horretan oso implikatuta dago, Macronen historia horreri aurre egiten, eraso guzti horreri aurre egiten, zan edote iparraldean, eta apurete enbidiaz ere entzuten genioen, ez da, berak Iñakik zan dugu modu, ez da, horrez bakarrik ez da egit, aktiboan daudenak mundu laboralian, pentsionistak, eskuntzakoak, mundu guztie duak kanpora, ez da? Hor berak ere esaten zuen, ez da, eta guk ere badakigu beste kultura bat dago, holako eraso erite aurre egiteko, ez da, hor jentia batu egiten da. Eta hori da gure falta zaiguna. Batu egin behar dugu, guk saiatzen gara gure movimentutik bai, eta beste batzuk bai gero, gure ganako bai,
aliantzak eta konvergentziak eta egiten, bai ditugu beste eragile sozial askorekin eta bar, komunian puntu batzuk eta arazo batzuk eta bar, ezta? Eta, hori, eta nik uste dute bidea hori dela. Ez horra dibidez, orain gutxi igaro da martxoaren 8 ez, horreitik akordatu naiz nola mugimendu feministak ez greba orokorre bat prestatzeko deia egiten zuen, ez? Agian hortik tiraka ere? Bai, guk, alde batetik martxoaren 8an, mugimenduko emakumeok egon gara zuzinen implikatuta, bakotxa bere herrian eta bar, herri bakotxean badago elkarte feminista edo movimentu feminista eta bar, eta horren bakotxa egon gara, eta hain justu ben, nik uste gainera, gure herritik azitegia, negandik azitegia, osan nahi dut, gonbidapena izan dugu movimentu feministatik eta parte zuzen hartzeko, guk betiko moduen emakumeok, movimentuko emakumeok, eta genuen komunikatu bat martxoaren 8 dela eta horren irakurketa edo horren azalpena zuzenian egin dugu honen beste herritan martxoaren 8an bertan egin diran konzentrazioetan eta bat egin da. Eta argi dagoena da, zaintza greba hori egingo bada, gu geu, nik uste dut movimentu bera orokorrean, baina batez ere emakumeok, movimentu ganduen emakumeok, oso implikazio zuzena izango dugu, duda barik. Esate batarako, zaintzaren ganean, movimentuko emakumeok azaroan egin genuen gure bigarren asanblada orokorra. Eta bigarren asanblada orokorra besteak beste zaintzaren kontu hori bai gaineratu zen, klaro, zaugarrienak multzo gu geralako, eta gure artean badago zaintzaren ganean, oraindik gaude emakumeok, gure artean eztabaidatzen hori, gero movimentura pasatzeko, eztabaidau. Eta kontu da, batetik gaur egun zaintza sistema eta horren gaina iritsi daukagun eta zelan ikusten dugu zaintza sistema guztia, eta gero bastatik guk gure buruari egiten diogun galderarik eta importantanetarikoa da, zelan nahi dut neuk nire burua zaintzea edo zaindua izatea parkatu. Zelan, ez? Zelan nahi dut. Orduen, hor hasi gara, Ego Euskal Herriko emakume talde bat hasi gara hori apurre prestatzen eta guztek eta ordenatzen, gero emakume guztien gana joango gara eta gero joango gara movimentura. Horia, eta orain mobilizazio ez gabiltzala ez, eta indar batuketez baita ere, espero da behintzat ez, deituzuen manifestazioa horren erakuslere izatea. Bai, horixe da, eta horretik aukera oso ona eta polita eta eskertzekoa da, ez da. Eta, egun hauetan, eta datoztenetan ere, hoxe ari gara esaten da, esango dugu, etortzen dien kide guztiei eta eragile guztiei, ez. Goazen denok egitea alda neurrian, partea izatea. Datorren larun batean partea izatea, konbentzituta gaude jende asko etorriko dela, eragileak bultzatuko dutela, egia da atzo egon ginean lapta erarekin, bisita bat izan genuen beraiekin, bi delegazio desberdinak, etorri ziren, oso elkarrizketa polita eta goxoa izan genuen, eta biak, bi antolakunde sindikalak hitza emantzi duten, hortan ari direla, egingo dutela gelditzen diren egun hauetan behar da lanketa guztia, deialdi hori eginez, behaien munduan, sindikalgitza munduan, da herri mailan, baita ere, datorren larun batean, eguardeko 12an, Bilbora etortzeko. Edo zelan behingo dugu, ostialean, egingo dugu, prentzaurre bat egingo dugu, horreri barriro indarkeiago ematea. Inaki deion moduen, bagabiltza, esaten eta bar, eta gainera konbitia egiten, zuek ere, zu hori ere. Baina edo zelan etzi, etzi, egunen ditugu apurtxu bat, ez da? Etzi ostirala egingo duguna da, 11 horretan egingo dugu, prentzaurre bat, Bilboko udaletxe aurreko eskilaratan. Oso, deialdi honekin, ez, eta entzun gaituztenei ere zabalduta, Bilbora etorri daitezen larun batean, eskerrik asko bioi gaur gurean izatearren. Zu hori, eta eskerrik asko, eta nahi duzun erarte. Hori da, horrengo erarte. Gu beti prest. Laster izango gara bueltan solasaldiari ekiteko. Masobleko abeslaria, eta plazerra da zuekin egotea saio honetan, gu andereak abestia aurkeztuz ahalduntzeari buruz hitz egiten duen abesti honekin, beraz animatzen zaituztet bizi musika saioa ikustera. Entzun nazaz
Ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut albo banatan Josera Becerra eta Laitza Ergandoña, ondo etorri. Eguerdi. Eta hasteko pentsioetan, pentsiodunez hitz egiten hasiko gara, izan ere, Bilbon bertan, ekimena abiatu dute baraualdi txialdia egiteko, tartean ere ez mai inguruak, eta beste hainbat kontu baituzte eskuartean, badaukagu bideo bat, atzoka uste dut dela, ikusteko ez nola bideoen moldatzen, eta helduko diogu eztabaidari. Itzialdia eta baraua 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzeko. Beste urratz bat eman dute eta astebeteko protesta abiatu du Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. Kotraino gaude, oain dela 5 urte pasata, hasi ginen eskatzen beste neurri batzuen artean, 1.080 euroko gutxienezko pentsio moduan, eta guretzako garaia. Denbora iritsi da behin betikoz konpontzeko kontu hori. Egunero, txandaka, 30 pentsiodunek baraua eta itzialdia egingo dute. Guztira, 150 lagunek parte hartuko dute. 200 zeuden protestaldian parte hartzeko prest, baina kopurua murriztu behar izan dute leku arazoengatik. Ia 200.000 pentsiodunek 800 euro baino gutxiagoko pentsioa kobratzen dutela ohartarazi du mugimenduak. Ian 200.000 lagun daude, bai Nafarroa eta Erkidego hau kontuan hartu egiten badugu, ia 200.000 lagun, eta horietatik 154.000 edo emakumeak dira. Hori, gaur egun izan edo, 21. mende honetan eskandalosoa da hori. Gu bizigaran tokian esan edo, eta da Europako mendebaldea honetan, eta hain justu gure Erkidego bi hauetan dirua egon badago. Behar den gauza bakarran ikuste dutela momentu honetan borondate politikoa eta gero, normatiba bat edo zerbait egitea osagarritzeko. Pentsioa 1.080 euroraino osatzeko eskatzen diete Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari. Bestalde, Eskriba ministroren pentsio erreformaren bigarren zatia kritikatu dute pentsiodunek. Eskribak azaldu dituen proposamenak hortidoaz, horrek esan nahi du gure ekimenak baduela ondorioa eta emaitzak ematen ari direla, ez bakarrik pentsio gutxienekoa, baizik eta genero arrakaldari ere kaso egin diote, baina ez da nahikoa. Beraiek esaten dutena, hemendik 2027 urte arte gehiegi da. Nahi dugu hori bere alaxia, nahikoa da. Errepikatu dute hainbatek ez nahikoa da, egia da esaten zuten nola justo aurten okerretu nahi, azken hilabeteetan 5 urte bete ditu zen eta aldarri nagusia berak berdina izaten jarraitzen du, ezta? Eta hor gainera dinamika honetan jarrera gogortze batez hitz egiten zuten. Bai, azken finean hori da, ospatu dutela 5. urte urrena, aurten, eta ikusten da, ez direla mugimendu askorik egon, batez ere hori gutxineko soldatarekin dagokienez. Eta kezkatzekoa da, batez ere betikoa, emakumeen egoera beti larriagoa dela. Eta nik uste dute, aipatu dutela borondate politikoa, baina nik uste dut borondate politikoa batzutan 4 urtero aldatzen denez, neurri finko bat jarri beharko zen, ikusten ari gara nola janariaren presioak edo presioak orokorrean, energiaren presioak, alkilerren presioak igo direnez, egon beharko zen hor logaritmo bat, batzutan hitz egiten dute hori logaritmo dutaz, igotzen baldin dira presioak, pentsioa igo behar da, oreka bat mantendu behar da. Ezin dana da, ze batzutan, haiek daramatzateia 5 urte zifra bat eskatzen, zifra hori igo behar da, ze egunerokotasunaren presioa igo da. Orduan, nik uste dut bizitza duina lortzeko, hori parekatuta joan beharko dela. Bai ez, gainera, 4 urte horien premisa horrekin, egia da, nolabait esate arren pentsiodunek eurak ere, adinez gora egiten duten artean, nolabait esatearen dirua egon badagoela esaten dela eta eztabaidak oso hori esan nahi nuna da 4 urte kolegealdiak direla, baina eztabaide gainera pilo bat luzatzen dira, esaterako azken proposamen hau izateko berez Eskribak kasik iragan urte bukarerako eman behar zituen behintzat zirtzela da batzuk, eta asko luzatzen dira eztabaida hauek eta jendak beharrezkoa du gutxieneko pentsio hori edo soldata bat izateak. Claro, aldez aurretik ulertu behar dugu
testu ingurua zein den Europa osoan, eta Europa osoan, Europatik eskatzen digutena da pentsio sistemak egonkortu behar direla. Eta egonkortu nola? Murrizketak egiten. Ikusten ari gara Frantzian zer egiten den, eta Espainian gauza bera, orain arte egin diren aldaketa guztiak izan dira eskubidea murrizteko eta pentsio publikoak murrizteko, bai? Orduan, testu inguru horretan, noski pentsiodunek eskatzen dutena zilegia eta justua dela, eta Alaitzek esan duen bezala prezioen igoera dela eta zerbait egin behar dugula, eta ez bakarrik legez lege edo dekretuz dekretu baizik eta egonkortu behar dugula baizik eta erosmen ahalmena. Baina, ulertu behar dugu, Europako testu inguru horretan oso garrantzitsua da kalean egotea, ez da bakarrik kaleetan lortzen dena, baizik eta gobernuak gobernu lortzen dena, Frantzian gertatzen ari dena, eta oraintxe Eskibaren bitartez edo Espainian gertatzen ari dena, ez da tor bat, hemen presioa badago kaleetan, ez hartzeko Frantzian egiten ari diren murrizketa sakonagoak. Gainera nik aipatuko nukena da, zezu Frantzia mahai gainean jarri duzunez, nola Frantzian guztio batera direla kalera, sindikatu guztiak eta holan, eta nola hemen batez ere ikusi dela pentsionisten mugimendu superindartzu daukagula, baina ez daukatela, edo ematen du ez daukatela behar den babesa, ez bakarrik instituzioen gandik, baizik eta gizarteen gandik. Azken finean, joaten baldin baza haien antolatutako mobilizazioetara, jendea adineko pertsonak dira, ez? Hor joaten direnak, eta nik uste dut, bada momentua guztiok kalera ateratzera, azken finean haiek aldarrikatzen dutena izango da, guretzako baita, orduan deialdia luzatzen dugu, larun bat honetan egongo da manifestazio bat amabietan, eliptika plazatik abiatuta, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela guztiok ara jutea. Lehen hemen aurretik egon dira pentsiodunak eta saltzen zuten, mahai inguru batzuk ere egiten dabiltza eguerdietan, itxialdian bitartean, eta iparraldeko kide bat etorri zela atzo okerrez banabil, eta enbidiaz ikusten zutela, ez apura mugimenduak nola akaparatzen zituen beste hainbat sektore ere, ez kontziente direla kulturarlotik ere baduela asko horrek, ala ere ez, eta deialdi horrekin nahi dute ikustea, ez, jendeak interpelatuta sentitzen dela horrekin, baina badirudi jendeak ez, pentsioen bueltan ez duela gian gazteok ez du begiratzen horra edo? Eta gutxieneko soldatarekin gauza bera gertatu da, lortu da, eta denok gaude ados, baina jendea ez da mobilizatu hori lortzeko, eta, igual da geure gizartearen ikur bat, baina esan dudana da, hori, kaleetan, Frantziako kaleetan ikusi den batasuna ere, aintzat hartuta hori ez da nahikoak geldiarazteko gobernuetatik datorkigun mugimendua edo bidea, bai? Eta Espainiako kasuan, gauzak malguagoak dira, orain gobernuan dauden alderdiak, igual sentsibilitate handiagoa daukatelako, baina ikusiko dugu hurrengo legealdian zer gertatuko den eta nola etorriko zaizkigun murrizketak. Horregatik uste dut esarri behar dela hori neurri bat betiko, eta hori igotzeko pentsioak eta gutxieneko soldata presioarekin batera, bestela ez dauka zentzurik. Azken finean ez du balio lortzea haiek eskatutako zifra, 1.000 eurokoa, gero presioak igotzen jarraitzen baldin badute. Orduan, nik uste dut mantendu beharko zala, ez dakit, alokairuarekin gauza bera pentsatzen dute, esan behar da, soldataren ez dakit zen eunekoa. Markatzea hori eta hori mantentzea, eta horrekin bebai, jendea gehiago irabazten baldin badu, gehiago ordaindu beharko luke, ez? Nik uste dut hori da mantendu behar dena. Eta gero, zergatik ez garela ikusten gure burua interpelatuta, nik uste dut batzutan ez dugulako nahi pentsatzea
etorkizuna nolako izango den, ez? Osa, dinot, txikia garenean, nahi dugu euki 18 urte, hori gidatzeko eta hainbat gauzak lortzeko, 18 urterekin, igual gura duzuna da, hori etxe bat lortzea, ez dakiz, eta batzutan harremanatzen duzu adin batekin, eta ez daukaz erikusirik. Eta ez dakit, heltzen zara igual adin batera, non ez duzu pentsatu nahi ze egoeretan egongo zaren, hori, zahartzaroan. Ze, azken finean ikusten denari garena da, oso baztertuta dagoela, ez? Adineko jendea. Bai residentzietan bizi diren egoeragatik, bai pentsionen diruagatik, eta hainbat sektoretan nola daudela neko baztertuta, ez? Eta ez dugu gure burua ikusi nahi olako egoera. Nik uste dut horregatik ez dugula hori presio hori sentitzen. Etorkizun hurbilak, etorkizun luzea eskutatzen duela. Bai, jendea igual animatzen da gehiago, osasungintza publikoa eta duinaren alde defendatzeko, zeda egunerokotasun bizi dugun egoera bat, ez? Baina pentsatzea, ni ja, ez dakit 30 urterekin zelan egongo naizen, batzutan, ez, beldurra... Gainera sartu digute, ez dugula pentsioa kobratuko, eta jendeak esaten du, nik ez dut kobratuko pentsioa. Eta nola esaten duzu hori, nola lortu dute mezu hori geure barruan sartzea, guk ere pentsatzeko ez dugula kobratuko, eta horrexegatik, zergatik eskatu horretaz, ez? Gainean, saldu nahi digutena da privatizazioa, ez? Hainbat arlotan ikusten ari gara, osasungintzan ikusten dute argiagoa dela, baina bebai pentsioen zifrekin ikusita, jendea batzutan joaten da bankura olako, ez dakizelan ditzen diren, ez? Daudela hori pentsio pribatuak edo sartzeko dirua eta aukitzeko geroko. Eta nik uste dut oso arriskutsua dela, jende guztia horrek ezin, hori ez dute mantendu. Sistema finantziarioaren gora beherak aintzat hartuta, pentsio sistema pribatu horiek pikutera joan daitezke publikoa baino asko azkarrago. Eta horretan ez gara geratzen pentsatzera, zer egiten ari gara, ez da? Bai, ez da, tainalen esan duzunari horretatik, berez, ez luke, ez da, zuk esan duzu ondo, ez luke balio beharko esatea, ez dugunez izango pentsiorik, guazen, une honetan, banko honek proposatzen ditagu egitea, eta aratago begiratu gabe, ohitu gara, momentuko horri hori izan da, sistema ekonomikoaren mezua guk barneratu duguna. Eta haiek bidalitako mezua izan da, urtez urte ez duzue kobratuko, horrela baldin bagoaz ez duzue ezer kobratuko, eta onartu dugu ez dugula ezer kobratuko, eta hori ez da egia. Pentsio publikoa hor dago, sistema hor dago, egokitu behar dela, seguru, baina mantendu behar dugula, nola ez. Gainera nik uste dut, ze batzutan entzun dut, pentsionistek esaten dutenaren arabera, hitz egiten dutenean ez dagoela dirurik, ez da jendea ez duelako bere partea eman, baizik eta erabili dutelako beste gauza batzuk ordaintzeko. Orduan, nik uste dut hori bebai eskatu behar dugula gardentasun bat, eta esatea behitu, ni lan egiten ari naiz, nire diru kopuru bat, joaten da, hori, zahartzaroan eukitzeko koltsoi bat, eta jakin nahi dut, ara doala, eta ez edo zertarako edo zuek lehentasuna markatzen duzuna ordaintzeko. Bainera, azaltzen zuten, nahiz eta kompetentzia bere horretan Espainiak izan, eskatzen zietela bestela ere, hartzeko ardura Nafarrako edo EAeko gobernuak konpentsatzeko, 1.000 heltzeko faltako litzateken hori, eta hor sartzen da, esaten dutena ez dirua egon, badagoela, beste gauza da, ze proiektu motara bideratu nahi den. Bai, hori zailagoa da, ze eskumenen arabera gobernuek ezin dute gauza horiek egin lege bat ez baldin badago. Orduan, RGIren bitartez egin daiteke eta batzutan egiten da, baina lege berezi bat ez baldin badago eta Espainiako gobernuak ez du utziko lege hori onartzea, ez Nafarroan, ez Euskadi mailan, lege hori gabe gauza horiek ezin dira martxan jarri. Hori da zailtasuna eta eztabaida ondo dago ikusteko, baina Espainiako pentsio sistema osoa da eta osoa denez Kantabrian eta Euskadiren arteko pentsiodunen arteko ezberdintasunak ezin dira existitu.
Bai, igual horregatik aldarrikatu behar dana, da hori, estatu mailan aldaketa bat egotea. Baina batzutan nik uste dute, ez dakit, hemengo instituzioek partzeatzen dutela, ez? Zuk aipatu duzuna, ez? Batzutan diru laguntza berezitsuak agertzen dira, eta ez dakizu nondik ateratzen diren. Batez ere, ez dakit nola esan, bebai, gure instituzioak dira babestu behar gaituztenak, eta orduan igual haiek interpelazio zuzena egin beharko lukete, eta ez gu geu. Ze batzutan guk esaten dugu kompetentziak direla eta, oso elkarte moduan joten zara udaletxera, zeu zer eskatzera eta esaten dizute aitzaki modu. Ez da gure kompetentzia, eta pilota beste norbaiti pasatzen diote eta guk esaten duguna, igual ez da zure kompetentzia, baina zuzara gure instituzio hurbilena eta orduan gu babestu behar gaituzu, beraz, egin zeo zer, azken finean gizarteok dauzkagun tresnak ez dira nahikoak, aratago joateko, orduan gu jotzen dugu hurbilen daukagun instituzioetara, eta nik uste dut bai da beraien kompetentzia hori presio hori egitea. Bai, onartu behar dugu partidua estatu mailan jokatzen dela, baina jokatzeko modukoak denok garela, pentsiodunak, guztiak eta instituzioak bai. Eta partidua jokatzea esan behar du, aldarrikatu behar direla, behar diren aldaketak, pentsio sistema egonkortzeko. Eta lehentxeago ez, aipatu gainetik ez nola eskribak azken aste honetan proposamena argitaratu duen, edo behintzat ez, adostasun batzu bai bildu dituela, ikus ditzagun zeintzuk diren adostasun horiek eta jarraituko dugu gaiaz. Pentsio erreformen inguruko azken proposamena egin du Espainiako gobernuak eta hori aztertuko dute UGTek eta Comisiones Obrerasek. Ziurrenik babesa emango diote. Gainera, Escrivá ministroak agerraldia egingo du Toledoko itunaren batzordean lege dekretua azaltzeko. Espainiako gobernua astelehenean bildu zen patronalarekin eta sindikatuekin. Ministerioak asteartean bidali behar zizkien sindikatuek eskatutako hainbat hobekuntza. Behin betiko babesa emateko zain dauden asuntuen artean, gutxieneko pentsioekin edo elkartasun kuotaren irizmenarekin zerikusia duten gaiak daude. Bien bitartean, Antonio Garamendi, COEko presidenteak dio, eztabaida lapurtu dietela. Es que aquí no había diálogo. Señores, estas son lentejas y ahí va. El que además es un impuesto brutal, un impuesto contra el talento. Bestalde, Escribak dio pentsio sistema jasangarria egiteko neurriak behar direla, eta hori egiten dabiltzatela. Y por tanto, para hacer sostenible el sistema, que es lo que hemos conseguido, yo creo que lo estamos consiguiendo con esta reforma, pues hay que explicitar medidas. Es muy fácil decir que esto no es sostenible y no plantear cómo se aborda la sostenibilidad. Pentsio reforma lege dekretu bidez aurkeztuko da. Lo tomas o lo dejas, una vez más, un decreto ley. Las pensiones un decreto ley. Tengo que fiar en principio también. EH Bilduk beraldetik deritzo erreforman hobekuntzak egon arren proposatutako gutxieneko pentsioak ez direla nahikoak. A pesar de ser un avance, es insuficiente para nosotros, porque lo que consideramos es que no puede haber pensiones dignas por debajo de lo que se considera el umbral de pobreza. Y la propuesta que plantea el gobierno lo mantiene. Edonola ere, pentsio reforma azken txanpan dago, naiz eta patronala kontra egon. Bai, ez honekin lotuta lehenago pentsiodunek ere esaten zuten, ez duela bermatzen dagoeneko, segidua nolabait esatearen 1.080 euro horiek eskuratzea, eta gero lehen zuek ere esan duzu, ez azkenean baldin badaude 700 euro inguru kobratzen dutenak, nahizta, eskatzen dituzu 1.080 izor badak alde oso handia, baina gero behin 1.080 helduta. Bai, azkenean, nik uste dut pausoak ematen ari direla, eta zoriontzekoa da, baina karo ez dira nahikoak. Eta gainera, batzutan hori kokatu behar da, zenolako testu inguruan gaude, eta presioak igotzen ari dira, eta igotziko dira gehiago, eta orduan jende batzuk elitzen da kolokan. Eta nola ez, hor dauz, emakumeak beti egoera pedekarioetan, ez? Ze azkenean, ez dakit, aldea dagoela, baina gainera, Amaiak aipatu duen unekoa, lotxagabekoa da, eta oso eskeskatzekoa, ez? Eta orduan, karo, nik uste dut hor kontrol bat egon beharko dela, ezin dela onartu da instituzioak ematen duen, ez dakit, soldata edo pentsioa, ez izatea duina, ez izatea nahikoa bizitza duin bat eukitzeko, eta hori nik uste dut onartezina dela, oza, pausoak ematen ari direla, baina ez dira nahikoa. Nik arreta jarri nahi dut Madrilen gertatzen ari denaz.
lehenengo aldiz, nik entzun dut, pentsioak egonkortzeko sarrerak gainditu behar direla eta ez gastuak murriztu. Eta orain arte, beti ikusi dugu, gastuak murriztu behar dira, justu kontrakoa. Ez bada nahikoa, jasotzen duguna, ez bada nahikoa, sarrerak handitu behar ditugu. Baina horretarako sistema fiskala aldatu beharko da. Pentsioen kasuan kotizazioak. Kotizazioak, baina nik uste dut azken finean da betikoa, ez? Osa, badauz gauza batzuk mantendu nahi dituztela, ez, askotan hitz egin dugu horretaz, dinot, zenolako zergak ordaintzen diren, eta nork ordaintzen dituen zerga kopuru horiek, ez? Eta nik uste dut batzutan, eta hemen nik uste dut mai gainean ipini dugula, izan da, dala gauza bat orokorrean ukitu nahi ez dena, ez? Eta olako gauzak entzutean esaten duzu, ematen du atea apurtxu bat irekitzen ari dela, ez? Eta nik uste dut hortik joan beharko dela bidea, ez? Eta beldur barik, ez, nik uste dut kautela hartu behar dugula, pintzak hartu behar dugula, baina, bueno, behintzat ikusten da, iaia guztiok pentsatzen genuena, ez? Osa, murrizketekin ez goazela inora, eta goazen sarrerak handitzera, eta dirua badago. Osa, dinot, gertatzen dena da, batzuk asko daukatela, eta beste batzuk oso gutxi, eta hori da, orekatu egin beharko dala. Bai, ez, taian pentsioak zeharkatzen dituen marko guztiak ere kontuan hartzea ez, zeren, beste kasu batzutan ematen da, ez? Ez dakit, berdintasun planak abian jarri, edo sektore feminizatuetan ez aurrera egiteko edo gauzako bezeko gauzakei, baina gero ez gelditzen badira emakume pentsiunak justo, pentsio basuagoarekin horra erreperatu behar da. Bai, ezke, denok dakigu helmuga zein den, eta aintzat hartu behar ditugu, aurrera pausuak eman behar direla. Itxaron behar dugu, Madrilen sindikatuen eta gobernuaren arteko akordioa baldin badago, baina egotekotan aurrera pausu bat da, eta Frantzian justu kontrakoa ikusten dugu. Atzera pausu nabarmena dela, hori murriztu edo zorroztu behar dela adina pentsioa lortzeko. Eta zuk esaten duzuna, eske emakumeak beti izan dira galtzaile. Ez bakarrik pentsioen kasuan, baizik eta lanean bebai, esparru guztietan, ez? Eta pasaden astean dena aldarrikatzen genuen, eta justu aste honetan izan behar dira, aldarrikatzen genuena, egia bihurtu behar da aste honetan, eta oso aukera ona da Madrilgo akordio hori. Eta behintzat gutxinaka, kalean aldarrikatzen dena entzutea ere ez, eta apurran Madrildik datozen berriekin jarraituta, Mozal legearen bueltan ere izan dugu albistea, gainera entzutetsua oso, eta jendea asar ere badago, beraz ikusi dezagunez, ze tendentzia harri diren hor gailentzen, eta helduko diogu. Contra 19, ninguna abstención, queda rechazado el dictamen. Urrun geratzen da derogatzeko konpromesutik. No es una ley de seguridad ciudadana, sino una ley de inseguridad ciudadana y seguridad policial. Ni esto desaparece con lo que presenta el PSOE y Unidas Podemos. Lamentablemente el PSOE no ha querido hacer un último esfuerzo. Y que no haya salido hoy por el o todo o nada tiene dos nombres propios y tiene dos responsables, que son Bildu y Esquerra Republicana de Cataluña. Es decir, habíamos acordado y cambiado todo de la ley Mordaza. Lo demás son excusas. Son las faltas de respeto a la Carta para la policía y la desobediencia injustificada. Por estas dos cuestiones han sido impuestas más del 70% de las sanciones basadas exclusivamente en unas consideraciones subjetivas. Unez, badirudi bidea moztu diotela erreformari errezek eta Euskal Herria Bildu, gero juntxere ez, batu zaie hor, nola ikusi duzu ez, apur bat alderdi bakoitzaren jarreak eta aserreak ere. Bai, baina eske onartezina da, PSOEk esan zuen kenduko zuela ez, eta oraindik gauz
itzoiten, ez, kentzeko. Berak ez zuen esan aldatuko zuela, ez ezer, batzutan, hauteskundeak hor ditugu, ez? Orduan, konpromesu batzuk edo beraien, ez dakit nola esaten da, panfloetan agertzen diren gauzak, gero, ezarri behar dira, bestela ez daukate zentzurik, ez? Nik uste dut saldu zuela, edo behintzat horrela bizi izan nuen nik, kenduko zuela Mordaza legea, eta ez du egin. Orain, aldaketa batzuk egitea, nik uste dut marra gorriak hor daudela, eta jarraitzen direla mai gainean, eta hori da nik uste dut bastakite alderdiek onartu behar dutena. Nik bai ikusten hori muga bertan berriro beraien herrietara bidaltzea da bat, bigarrena uste dut dela pilotarena, hirugarrena da desobedientziaren delitua, eta laugarrena bebai aipatutakoa, ez? Hori polizia baten kontra egin duzun, ez dakit nola ditzen den, bai, iraina do, ez dakit zer. Bai, bebai, da desobedientzarekin batera dagoen, zer. Hor, gizakion eskubideak murrizten ari dira. Eta ezin dugu onartu, baina ez dute onartu behar alderdiek, eta ez dugu onartu behar gizakiok. Nik uste dut onartezina dela. Horrela adierazi genuen laurtu hori PSOE lortu baino lehen gobernuan egotea, eta nik uste dut segurazki jende asko bozkatu zuen, berak esan zuelako hori kenduko zuela. Eta ez du egin esandakoa, eta nik uste dut hori batzutan ondorio bat eduki behar duela, bestela dago impunitate bat esateko nahi dutena hauteskundetan eta gero ez betetzea. Eta nik uste dut lau marragorri horiek ezin direla pasau. Azken finean grebetan gertatzen dena, mobilizazioetan gertatzen dena, askotan hitz egiten da hori proporzionaltasunari buruz, baina hori oso subjetiboa da. Azken finean, hemen hitz egin dugu, hori pistolak udaltzainek egiko dutelako ala ez, baina izango da azken gauza erabiltzeko, eta nork erabakitzen du hori, eta ze irizpideak daude hori erabiltzeko. Nik uste dut adibide asko egon direla, leku guztietan, ez nago bakarrik esaten Euskal Herrian, ez estatu mailan, ez Europan, ikusteko proporzionaltasun hori ez dela existitzen. Ez dela existitzen, ze momentu oso beroetan da erabiltzen direnean olako gauzak. Horregatik debekatu egin beharko direla, ez? Bai itzultzearena jendea mugan daudenean, ez? Bere bizitza arriskuan jartzen, baita ere, hori, olako, ez dakite, poliziaren kontrako egoeretan, ez? Nik uste dut, justo, ez baditugu mugak zehatzak jartzen, azkenean, ondorioak badakizkigu zeintzuk diren, ez? Osa, dinot, muga jendea hile egiten ari da, mobilizazioetan jendea zauritua eta hilda egon da, nik uste dut hori bai markatu behar dela. Eta desobedientzia zibilarekin gauza bera, nik uste dut mugimendu sozialek euki behar ditugu gure tresnak bai aldarrikatzeko behar duguna, eta desobedientzia zibila ezin da izan delitua. Eta batzutan, mobilizazio batean gauza legalak egiten, polizia etortzen baldin bada, gero oso errazea da bihurtzea hori atentado a la autoridad uste dut deitzen dela, ez? Azken finean, zauz esaten, ez dago ezer egiten, mobilizazio batean nago, baina ja, konfrontazio minimo bat dagoenean, berak salatu aldu zuk konfrontazio hori egin duzuna. Bera heldu baino lehen, ez zegoen ezer. Dana zen legala, dana zen ez dakit nola esan. Baina bera heltzerakoan hor beti egongo daukera hori lortzeko. Nik oso subjetiboa ikusten dut, horregatik uste dute moldaketa edo erreforma hau ez daukala zentzurik, ze muga horiek egon beharko dira. A ber, ni guztiz ados nago zurekin. Nire zalantza bakarra hausia da. Hautesleen artean, edo jendearen artean, kontu hori ez da marra gorria. Hau da, bozkatzeko moduan PSOE-ri ez zaio ezer gertatuko datozen hauteskundeetan, jendeak normalean manifestazioetara ez doa, eta desobedientziaren arriskuan normalean jende gehienak, dinot, hautesle gehienak ez daude. Orduan, eta justu kontrakoa gerta daiteke. Hurrengo hauteskundeetan, nik pentsatzen dut EH Bilduk eta RSek hausnartu dutela, hurrengo legealdian berriz ere aurkezteko modukoak izango gara,
eta guk nahi duguna aurrera ateratzeko modukoak izango gara, eta horrela pentsatzea zilegia da, baina. Eta justu kontrakoa gertatzen bada, eta eskuina boterera itzultzen bada, claro, ez dugu hau eta izango, eta nahi genuena ere ez dugu izango. Orduan, nire zalantza bakarra da, ea oportunitate ona zen pizka bat hobetzeko edo ez bazuen merezi. Eta horrezegatik nik ikusi dut haserrea igual bide horretatik zetorrela, ez dakit. Baina ados nago zurekin, eta gizarte zibilak esan du dena kendu behar zela, ez bakarrik gauza bat, baizik eta hori 4 gauza nagusi horiek. Baina hauteskundeetan ez dio ezer gertatuko zoeri, uste dut, eta urrengoan eskuina baldin badator, geratuko gara gauden moduan. Eta hori da ikusten dudan arriskua. Nire zalantza da, dinot, bideotan ikusi duguna haserrea, ea benetazko haserrea den, edo da posturea putzu bat hauteskundeak direla eta. Horan, klaro, horrek eskatzen nau. Eta errua bota besteari. Bai. Baina horreztak eta esoterako Aitor Estebanek kazetari esaten zien eskatzeko kontuak Euskal Herria Bilduri eta RZ-eri, identifikatuak baldin dituzte, apuratu horretatik ere asko edaten du. Baina hauteskundeetan gai hau ez da garrantzitsu izango batzuk edo beste batzuk aukeratzeko. Igual, gauzen prezioak edo elikagaien prezioak edo energia edo beste gauza batzuk, baina mozalegea hauteskundeetan ez du ezertarako balio. Oso garrantzitsua da, baina bozkatzeko orduan, eta horrezegatik mantendu dute bakoitza bere jarrera. Ez duelako inolako garrantzirik hori bozkatzeko orduan. Baina gai garrantzitsuak dira, alaitz? Jo, ez dakit, igual da, nik ulertzen dut ezberdina dela, klaro, baldin bazoz mugimendu sozialetan lan egiten, eguneroko tasun gauza bat dala. Ordan esaten duzu, ezinezkoa da jendea honi garrantzia ez emotea, baina ulertzen dut badagoela jende bat, ez daukala bere egunerokotasunean olako beldurrak edo, baina bai kezkatzen dagoena da, zenolako impunitatea dagoen olako proposamenak botatzerakoan. Dinot, ez dago ondorio politikoak. Eta ez bakarrik honekin, zuk esan duzu, igual hau ez du eukiko garrantzia bozkatzeko bati edo besteari. Ordan zer dauka garrantzia? Batzutan hitz egin dugu, txabortegiak direla eta, edo ate beirakariak direla eta, edo hainbat gauzak mai gainean ipintzen direnean esaten dugu, baina ez da esertarako balio salatzea, ez du eukiko ondorio politiko bat, batez ere boskei buruz hitz egiten dugunean. Ordan askotan pentsatzen dut, nola posible, ze nolako osasungintza daukagu gaur egun, eta gero boskak betikoak izatea, ez? Ez dakit benetan zergatik boskatzen dugu kolore bat edo bestea, ez? Ez dakit azaltzen nahi naiz. Bai. Orduan, badakit igual ez dela oso garrantzitsua jende batzuei, baina behintzat entzun behar dutela batzuk hiltzen direla bidetik honi garrantzia ez emateagatik. Baina ez gehala da. Nik ez dakit nola saldu, baina gero eta garrantzi gutxiagoa daukate proposamenak, ideologiak, gero eta likidoak dira, likidoagoak, eta bakarrik diskurtsoa hutsa, barruan ezer ez daukana, baina konbentzitzeko modukoa baldin bada, eta hori da garrantzitsuena. Eta gero jateko gauzak, hau da, ekonomia, prezioak, eta horiek. Eta besterik ez. Bai, ez horre adibidea izan daiteke nola azkenan nork ematen duen bozka ere, ez da, agian emigratuen bueltan eta ez, errefuxiatuen bueltan, azkenan gauzak erabakitzerako orduan, jendeak ezaioa sola edo nolabait esatearen, gero, paperrik ez du izango errefuxiatuak, ez du aukerik izango ere horretaz erabakitzeko edo, parte hartzeko ere, eta agian hildo horretatik etorri daitezke, ez? Agian fijatu bergarena da, ez dakit, ez, adibidez, EAN, ez delako polizia eredua daukagu, zer dio EAJak, ez, honen inguruan. Eta igual horrek piztu behar dugu alarma. Jendeak sinestu nahi du, bere alderditik datozen mezuak.
sinesten ditu. Alderdi Popularrak edo Bosek bidaltzen dituzten mezuak euren botanteek sinestu nahi dute, eta sinesten dute. Naiz eta gezurra izan, ze hori Trumpekin egiaztatu da. Orduan, datorren politikoa ez dauka inolako zerikusirik proposamenekin, edo zilegia, edo legezkoa, edo hori onargarria denarekin, baizik eta bakarrik mezu hutsak, eta mezu horiek konbentzitzeko modukoak badira, Bai, nik uste dut azkenean funtzionatzen duena da beldurra, ez? Osa, beldurra sortzea eta esatea... Emozioak. Bai, baina, gero eta emozio gehiago sortzen dizkiate olako gauza. Osa, ikusten duzunean Marokon gertatu sana, edo hemen ondoan gure ibaietan gertatzen dana, osa, dinot, hori bai ukitzen zaitu, ez? Osa, edo ukitu beharko... Igual zuri bai. Baina, gehiengoari, baina, ulertzen dut, eta beldurraren boterea, osa, binot, badakitek existitzen dela, baina batzutan olako gauzetaz hitz egiterakoan, kezkatzekoa da zen olako impunitatea edo ze ondorio gitxe dakarri. Bai, ez da, horrekin lotuta eraurrekoan irakurtzen nuen nola, egunean Euskal Autonomia Erkidegoan okerrez nabil, ez dakit Nafarroa zen edo, bata, egunan 16 aldiz udaltzainek erabiltzen dutela edo aplikatzen dutela media mozalegea. Ez da, gero, bada harritzeko datu bat, berda, baina egia da, esaten duzten moduan horretan gelditzen dela, eta izango dira urte batean 16 aldiz, urrengo urtean agian 30 aldiz, eta badu, pisua badauka, ez, egunean 16 aldiz erabiltzea edo zigortzea lehin mordatzaren arabera, baina... Bai, 16 zajo horientzat, bai, garrantzitsua izango da, baina gainontzekoentzat hori, niretzat garrantzitsua da, ez pentsatu niretzat ez dela, baina bozkatzen duena beste gauza bat dauka buruan, eta ez hori, ez etorkinena, ez txarto pasatzen duena jendearena, da bere etorkizuna, bere janaria, bere lanpostua, eta gauza gutxi, oso gauza gutxi. Bai, ez dala ere, egia da, ez dakita, esaterako Rufianek ez argazkiekin erakusten zuen, ez da, alako kontuek, bai, mugitu altzaituztela gehiago, ala ere, agian eman barko lukete alako gertakariek beste ez, atzan dagoena ere ez taiatzeko, ala ere ez taiatzen da, mozalegea bai ala ez, eta, irtengo dana, berriro helduko diote beste legegintzaldi batean esaten zenuen bezala, eta bitarte horretan gertatzen jarrituko dute. Bai, nik uste dut bai dagoela, erdiskutututa dagoela, ez? Batzutan hitz egiten dugu legea, ez da jendea legei buruz ez daki, ez? Baina olako irudiak ikusterakoan ez dut, ostras, ez? Dinot, eta 11.000 adibide daude, ez? Eta igual, hori jakin ostean, hori ikusi ostean, baina horretarako eman beharko diozu edo fokoa horri jun beharko zan, komunikabideetan eta holan, eta ez hainbeste haien arteko lehiaketetan, ze askotan ikusi duguna izan da haien adierazpenak, eta hori da, azken finean, etxean gaudenok ikusten duguna, ez? Osea, zer da ikusten dana. Haien arteko, bai, porque ez da aldatuko, zuk ez duzulako nahi, ez, baina dana edo ezer, edo bai, eta gero betikoa, ez, bestela etorriko dira besteak eta aldatuko dute okerrago egoteko, ez dakizer, baina horratzean dauz irudiak eta badauz pertsonak, ez? Eta igual hori da erakutsi beharko sana eta ez hainbeste legea. Baina, badakizu zer gertatzen den, jendeak ikusten ditu Rufianek aurkeztutako irudiak eta pentsatzen du, niri hori ez zait gertatzen. Edo merezi zuen, ez? Igual hori ez, baina pentsatzen dute, ni manifestazio horietara inoiz ez naiz joango. Gero, kentzen diete lanpostua edo kentzen diete pentsioa eta ateratzen dutenean, klaro, aurkitzen dute pentsatzen realitatea eta pentsatzen ez zutena. Ze igual protestak ari dira eta badatorre polizia eta izun bat ateratzen diete, ezta? Baina bapatean haiek pentsatzen dute, hori niri ez zait gertatuko, orduan niri bost hori. Eta hori da okerrena gizarte honetan, pentsatzen dugula, hori gertatzen zaiela bakarrik ERS-koei edo EH Bildukoei. Ez, gizarte osoko arazoa da, eukitzea polizia bat giza eskubide funtsezkoenak babesten ez duena.
Eta adibide moduan protestarik gabe ere ez dakite astenetan aurreko astean izan zen nola Gasteizen mutil bat jo ustez jo zuela udaltzainak eta ezurra edo apurtu ziola uste dut eskapatzearen edo gelditu nahi zuten patinetan zegoelako eta familia salatu du jipoitu egin zutela, ez horren adibideak ere badira protestez zaratago. Eta gainera gauzak gero eta okerrago daude, eta gero eta jende gehiago ateratzen da kalera. Esan nahi dut, batzutan pentsatzen ez duzuenak, Goa Auzo Elkartean ikusi duguna izan da, hori osasun zentroren aurrean deitutako mobilizazioetara hurbildu dela jende oso ezberdina. Eta orduan, haiei ere gerta daiteke olako gauzak, orduan, batzutan bai ez dugu ikusten gure burua, baina egongo gara. Eta beste aldetik, naiz eta gure buruari ez gertatu, igual pentsatu behar du guztiok berdinak garela eta ondokoari gertatzen baldin bazaio ni bai salatu beharko dudala. Ez? Batzutan empatia hori baina empatia hori galtzen ari da eta elkartasuna geure gizartean bai. Horrezegatik, gero eta individualagoak gara, eta baiti pentsatzen dugu, eta batez ere bozketa orduan, pentsatzen dugu, nola izango da nire mesederako hori bozkatzen ari naizena, eta ez bestearen txat. Orduan, daukagun gizartea zoritzarrez hori da. Eta gaizaldatuta, orain gutxi legebiltzarrera bueltan, Espainiako gobernutik aparte, Garamendi gobernantza eta autogobernu sailburuak sorgineiza salatu du, hitz horiekin, azken hilabeteetan, askotan gertatu izan da ez, ate birakadiak eta gobernuan ardurak izan dituzten pertsonak, arlo pribatuan lan egiterako orduan ez da zelako harremanak eta zer gertatzen den hor. Hemen Garamendik esaten zuena da, berez, badagoela mekanismoak badaudela ez hori erregulatzeko eta hori ondo egiten dela ziurtatzeko eta funtzionatu egiten dutela. Ez ala ere batzutan ikusten dugu hori ez dela horrela, ez zer eskutatu nahi da honekin? Ate birakariena daukagun oso arazo handia. Eta egia da ustelkeria eta ate birakariak ez datozela bat, baina bata bestearen atzean badago. Eta ez daude lotuta, baina lotura handia dago bien artean. Orduan, ate birakarien kontu hori oso ondo, ez badugu ondo erregulatzen, eta ez badugu ondo antolatzen zer da posible eta zer ez, horren atzean etorriko da ustelkeria bai ala bai. Legeak baditugu, eta tresnak baditugu, eta batzordeak badira, baina batzorde horiek ez dira independiente. Beti daude instituzioen menpe. Orduan, zuk instituzioak izendatu duen kargu bat kontrolatzeko ea posible den ala ez kargu horretan egoteak dagoen batzordea kontrolatuta baldin badago instituzio beretik, ez dugu ezer egiten, da zurikeria, besterik ez. Eta hori da daukaguna, jaularitzan, aldundietan eta herri osoan, orduan, esaten dute transparentzia badago, legeak badaude, dekretuak badaude, baina zertarako balio dute, hori horretaz arduratzen den batzordea edo erakundea independientez baldin badago. Horien bada ez da ideat, jendea asaldatu egiten ez dena, ez da? Izan dut agian askin hilabetetan, kasu gehiago irten direla, baina bada lista luze bat, eta zen dutara jendea edo izena-bizenak batzen doaz, eta berdin zaigu. Bai, askotan hitz egin dugu honetaz hemen, ez? Eta behin ez dakit nork aipatu zituen olako zerrenda bat, ez? Dago ezakizer batzorde, ezakizer eskatzerakoan independiente bat, ez? Eta hori, dagoela gardentasuna konpromiso bat, baina gero ez dauz neurriak jartzen gardentasun hori benetan bermatzeko, ez? Eta gero adierazpen batzuk egin zaizkidala oso
adierazgarriak esan zuten, claro, debekatzen baldin baduzu hori, esate birakaria, ez du erabilirea, baizik eta gero postu bat lortzea, ez dakize, inor ez da egongo pres egoteko olako postuetan. Eta zen duzu, zenbat jende dago Bolondrez, herri mugimenduan, eta pres dago lan egiteko, eta esaten duzu jendea ez dagoela pres, ez dakit olako kargoak hartzeko, jo, ni harritzekoa da, ez? Osea, badago jendea pres dagoela hori, interes orokorraren alde borrokatzeko eta lan egiteko, bigarren interes hori alde batera utzita, ez? Eta esatea kontrakoan ikusten dut gezur galanta dela. Ezin duzu esan debekatzen baldin baduzula urrengo postu bat ez dakizein arlotan, jendea ez dela egongo pres egoteko politikan edo egoteko kargu horretan, ez? Osea, dinot, ni inoiz ez naiz egon eta ez dut uste nire burua horretan egongo nintzateke pres, baina, hori ukatzea edo esatea, jo, ezin badugu hori egin jendea ez da egongo pres, orduan zer esan nahi duzu. Jendea hor, karguetan dagoela hor, aukera hori dagoelako, ez dakit nola esan, da como zirkulo bat, zuk esaten ari zarenarekin, justo baiestatzen duzu esaten ari dana, ez? Ez dakit, niri egiten zait apur bat gogora. Eta gero, klaro, betikoa, eta hemen arlo-sarlo hitz egiten dugunean, edo gaiaz gai hitz egiten dugunean, oligopolioen presioa hor dago, eta gainera, gure instituzioetan daudenak, ara joateko nahia da baldin badaukate, akabo. Presioa da bikotxa, ez? Energia oligopolioen gandik, eta gure instituzioan dauden enkarguen gandik, osea, ez da ez era aldatuko. Orduan hori neurtzea, nik uste dute komenigarri esango zan. Oso bitzia da, hori, zuk esan duzu moduan, gobernuak beti aldarrikatzen duela jendea politikan sartzeko erraztasuna eduki behar duela, gero berriz ere bueltatzeko bere lanpostuetara edo. Baina ate birakariak ez dira horiek. Normalean dira gobernuetatik hori oligopolioetara zoazela edo ni bili naiz politika profesionalean eta oso tarte laburrak dira eta gainera, zure lanpostutik irtetzen bazara, gero bueltatzeko orduan zailtasunak eduki ditzakezu, baina batez ere oposizioan baldin bazaude. Ze gobernuan baldin bazaude ez dago inolako arazorik. Ez bada honetan bestean izango da. Orduan, justu hori aitzaki hutsa da. Baina justu herri honetan gertatzen dena da instituzioak leku itzietan daudenez, hau da, jaurlaritza, aldundia edo udalak, herri honetan ezin dela egon erakunde independiente bat, hori, besteen azpian ez dagoena, eta independiente epaitzeko zeintzuk diren egokiak eta zeintzuk ez. Eta ni legebiltzarrera iritsi nintzenean nire lehenengo ekimena izan zen hori. Erakunde independiente bat osatzea. Ez da posible. Jaurlaritzak berea eduki nahi du. Aldundiak bakoitza berea. Eta gero eudelek berea. Horrela ezinezkoa da. Bai, ez baina esaten dut agian independenteki lan egiten dutela, eta ez eskatzeko agian azalpenak gobernu buruei eta euren lana egiten dutelako, lan hori ez nor kontrolatzen du. Ez hemen dena kontrolatu behar da. Dena kontrolatzen dute poterean daudenak. Eta hori da geure zailtasun nagusia. Eta ez politikarien eta lanbideen arteko harremana, bai? Bai, ez da, gainera, gero alako kasuek askotan eskandaluetan bukatzen dute, ez? Eta izan ustelkeriarekin, edo, ez dakit, zabordi baten enpresa pribatuko, ez dakit zer gauza gertatu delako, eta gainera, batetik debekatu egiten da, erakunde independente hauek sortzea, eta gainera gero eskandaluak gertatzen direnean ere, estaltzeko lan handia egiten da gobernuetatik, ez dakit, esaterako de Miguel lek lana guzteko ere, ematen du, urteak pasa beharko direla. Bai, gainera, horregatik nik uste dutana, hain kontrolatuta dagoenez, oso erreza da, gero gertatzen dena estaltzeko, edo gero, ez dakit nola esan, jokua
hain ondo jolasten dutenez, oso horreza da, esatea, azkenean, ez da egon gauza bat ilegala, edo ez da dinote, zabortegia dela eta, edo ez dela eta nolatera zen, bueno, azkenean dana legala izan dira, baina etikoa. Ni jotzen dut, haratago, zer da etiko eta zer da ez dela etiko. Igual egotea lehendakaritzan eta gero enpresa pribatura jutea, agian legala da, baina etikoa da. Ez, eta azkenean, betikoa, da impunitate bat. Zuk egiten duzu nahi duzuna, zekero ez dauka ondoriorik, ez zuretzako ez ondorio politikorik. Eta, ez dakit nola esan, batzutan, bai eskatzen gaitu ateratzen direnen eskandalok, baina da apur bat kuskuseatzeko. Gero ez dauka bigarren pausu hori non ondorioak eskatzen ditugula eta esaten dugula eta jarraipen bat dagoela eta zer gertatu zen honekin eta bestearekin. Dinot, zabortegiaren gaiari buruz askotan hitz egin dugu hemen, baina zenolako jarraipena dagoen gizartien gandik edo instituzioen gandik, oso gitzi. Eta esaten duzu, azkenean, igual entzun duzuna da, azkenean esen gobernuaren erruagatik, norko ordaindu du, ez dakit nola esan, gelditzen gara. Eta bozkatzeko orduan, bai, eta berriz ere arituko gara gai berdinaz, baina nik maiz entzun dut, bueno, bai, hauek lapurtzen dute, baina besteak baino gutxiago. Eta geratzen zara, bale, bueno. Eta hori esaten da. Deneko nartzen dute, bueno, lapurtzen dutela, baina, eta zuk esan duzu moduan, gardentasun faltaren atzean beti dator ustelkeria. Zezuk impunitatearekin pentsatzen duzu, edozer egin dezakezula, eta hori da, De Miguelen kasua, justu, adibide perfektoa, esateko, gardentasun faltarekin, gero, ustelkeria. Gainera nik uste dut batzutan bentsatzen dugu, ez? Bueno, ni egongo banintze, berendote, alkate moduan, nik ez nuke egingo. Baina, hori ez da nik nahi duana. Bilboko auzokide bezala, nik nahi duana da, ezin izatea, gai. Ez dagoela modurik hori egiteko. Ez dut nahi alkate hon bat. Nahi duena da, tresna batzuk, hor dagoena, hone izateko. Dinot, ezberdintasuna nik uste dut argi dagoela, ez? Ez dute euki hor pertson super zintzoa, eta ez, nahi duena da, udaletzen egotea tresna, kolako gauzak ez egiteko. Ipini dut adibidea udaletxarekin, baina izan alda, foraldundian edo... Azken finean esaten dutena da, egin aldut, baina ez dut egingo. Baina hori da, hori ezin dugu onartu. Gertatu behar dana da, ezinezkoa izatea, zeo zer egitea. Nahi, ala ez. Tresnak ipintzea horretarako. Eta nik uste dut batzutan oso pertsonaltzata hartzen dutela, esaten dutenean, egingo dugu batzorde independiente bat, baina ez dugu behar, porque guk ez dugu egingo, ez gaude esaten zuek egingo duzuela, edo besteok egingo dutela. Esaten duguna da, beharrezkoa dala, neurri batzu jartzea, hori gertatu ez da di. Inor, ezin izango dalako hori egitea. Baina, arreta esbiratzer, zerbait gertatzen denan, esaten dute, itxarongo dugu, justizia itxarongo dugu, erabaki bat hartzeko, eta orduan erabaki hartzen dutenan, eta gaina, badakigu ez nolako plazoak izaten diren, orduan ja hor herria astu eginda, eta gero askotan ikusteko dago ze deliberio ematen den justizia arloan, hor egoten diren, beste... Eta De Miguel jubilatuko egin da, bere lanpostuan, seguru. Ziurrenik. Ikusiko dugu. Bai, ez da. Hori da, esaten diaten ez honekin hemen utzi behar dugu, helduko diogu beste batean ez, berriz ere honek ematen duen, luzerako ematen duenari eskerrik asko, gaur gurean izatearen, eta jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara.